Kaixo, ni Igor naiz eta berrikuntza ingenieritza nabil ikasten hemen IMH. Nere proiektu zientifiko teknologikoa ezagutu nahi? Goazen. Nik lantegi digitalian ikendo duala eta hemen ikusi da dauela enpresatan bihar bat nun erramintzian egoeria jakitia dan helburu. Honek bi parte nagusiako, kontroladora, makina kanpoan instalauko dana eta ikerketa honen burua, esango geena, PLC bitartez kontrola egiten da, eta beste atala izango zen kaptura gauzaketan dauen kamaria. Instalauko zela makina barruan. Kamara honek mekanizazio prozesua gauzaketan doian bitartian argazkisak eta tentxau erramintzian plakitiari, eta da hori, kaptura egiten dauen elementua. Eta beste atala hau berriz, egiten dau kamariak kapturia inalizati, hau da, mensajia bialketan txau kamariari kapturia noizin, eta hori egiten dau makinakin komunikazio bitartez. Bueno, eta hemen ikusten duzuena da instalatuan makina, kasmak makina, eta proba danak eta bertan inia, prototipoa balidaiteko.